Gaur, Radio Rajim dantzatuko dut, hitz egin kontzertuan dantzatu nuen abesti berdina, baina aldaketa batzuk egon dira. Urte dexente pasa dira, nik ere gauza gehiago ikasi ditut, hip-hopeko pauso asko, koreografia asko inditut, eta orduan, lehenoko koreografia eta gaur egungo koreografia ezberdina dira, eta horre ere aldaketa hori egonda, koreografikoki. Eta esaten dizutena, niretzako gaur egun dantza hori egitea hunkigarria da, niretzako emozionantea. Gaur egungo koreografia ezberdina dira, eta horre ere aldaketa hori egonda, koreografikoki. Eta esaten dizutena, niretzako gaur egun dantza hori egitea aldaketa batzuk egon dira. Urte dexente pasa dira, nik ere gauza gehiago ikasi ditut, hip-hopeko pauso asko. Gaur, Radio Rajim dantzatuko dut, hitz egin kontzertuan dantzatu nuen abesti berdina, baina koreografia asko inditut, eta orduan, lehenoko koreografia eta gaur, Radio Rajim dantzatuko dut, hitz egin kontzertuan dantzatu nuen abesti berdina, baina aldaketa batzuk egon dira. Urte dexente pasa dira, nik ere gauza gehiago ikasi ditut, hip-hopeko pauso asko, koreografikoki. Eta esaten dizutena, niretzako gaur egun dantza hori egitea hunkigarria da, niretzako emozionantea. Dizutena, niretzako gaur egun dantza hori egitea aldaketa batzuk egon dira. Urte dexente pasa dira, nik ere gauza gehiago ikasi ditut, hip-hopeko pauso asko. Gaur, Radio Rajim dantzatuko dut, gaur egungo koreografia ezberdina dira, eta horre ere aldaketa hori egonda, koreografikoki. Eta esaten koreografia asko inditut, eta orduan, lehenoko koreografia eta gaur egungo koreografia ezberdina dira, eta horre ere aldaketa hori egonda.